euskalduna naiz. Bueno, oraindik ikasten ari naiz. Eta niretzat Aiaraldea da komunikabide euskeraz komunikabide bakarra irakurtzen dudananik. Euskera gure hizkuntza dela, gure kultura dela eta ezin dugu galdu. Eta momentuz nire ustez, herri honetan da tresna bakarrak jarraitzeko euskararekin. Euskararen eguna da egun bakarra, hitz egiten dugu euskeraz eta dana. Gero, baina eguneroko bizitza daukagun tresna bakarrak erabiltzeko edo kontaktua izateko euskararekin, nire ustez da Aiaraldea aldizkaria edo egunkaria. Nire udalari euskarari buruz nik eskatuko niokena. Kartel guztiak, informazio guztiak, dana bi hizkuntzetan izatea. Aurreko egunean joan nintzen udaletzera eta bazeuden anuntzioak, zei, lau zeuden bakarrik erdera zutza eta bi hizkuntzetan. Eta nire ustez, naiz eta herri honetan euskalduna osoa ez izatea, normalizaziora iristeko nire ustez izan behar zen. Txartelak, lehenengo euskeraz eta gero erderaz. Herri honetan nik uste dut jende asko eta asko dakiela. Igual ni bezala dominatu ez euskera, baina gure partetik zerbait jartzen badugu, gai gara edo kapaza gara euskeraz hitz egiteko. Igual ez elkarrizketa sakon batean, baina poteatzeko eta lau egiten duguna herri edo auzokoen artean. Zelan, zer modu, zer daki, zer, ondo, gagurte. Horretarako, ehuneko iaia guztia, gai gara hori egiteko. Eta, klaro, kentzen badigute, dagoen komunikabide bakarra, euskeraz egiten dena, edo fokalizatzen dugu euskera bakarri egun batean, hori gure kaltegarria da.